Bueno, atza. Atzaldeon danoi, eta ongi etorri abenduko plenora, hasingo Kontxi. Lehenengo puntua da, azaroaren 27ko aktaren onarpena. Konforme zate? Hau batez, onartuta gehatzen da. Alkatearen jakinarazpenak? Ez. Gaizarretako 3. puntue, Osintxo auzoan Txuringo taberna jatetxea osatzen duten 2 lokalen eta 3 garajeen erosketa. Proposatzen mena da, guzti horiek erostea, 153.000 euro ordainduta, eta eskriturak sinatuko lirateke 2024ko maietzean. Gero alkateari emango litzaioke almena, eskritura horiek sinatzeko. Ordurako alokairua bukatuta egongo da. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 10 aldeko botokin eta 6 abstentziokin. Boto azalpenik? Bai, gure abstentzioaren arrazoia eman nahi nuke. Hau landu da, batzordean da ikusi izan dugu, baina, bueno, guk erosketa ondo ikusiko genuke, ondo ikusten dugu erosketa, baina baldin eta erosi nahi diren lokalentzako proiektu sendo bat balego. Faltan botatzen dugu proiektu bat, horren inguruan zer nahi dan egin, asmo batzuk azaltzen dira, udalaren aldetik, baina, bueno, ez dakigu horrek zenbaterainoko, bueno, kontraste auki dabeen auzoan eta abar. Ez dugu ezagutzen, esaten duten bezala proiektu, garatu nahi den proiektu hori, eta uste dugu erosketarekin batera, gaur etorri beharko litzakela plenora onartzeko proiektu hobea. Eta orduan, bueno, gure abstentzioa horregatik, hortan gauzatzen da. Nik aldiz jarri nahiko nuke balioan erosketa ontareruan geltzuen prozesu guztia. Badie urte batzuk eta Osintxuko batzarran eskaera bati erantzunez, udalak prozesua martxan jarri zebala, inguru haura, auzua gune degradatu izendatzeko eta horrek emoten dituen berrizteko baldintza batzuk lantzeko. 2014 inguruan esango nuke hasi dizala prozesu hori eta hainbat pausoen ondoren 2018 buelta hortan aitorpena jaso zeban. Harrezkero eta aurreko legealdian zehar bereziki auzo batzarrarekin sekulako lanketa egin da, Solarute kooperatibak laguntza handia emon izan dago eta hor pauso oso importanteak emon die, eta denbora guztian jarri da mahai gainean auzo baten bizitzarako zeikako dan herrigunean elkargune bat eukitzea eta herri bizitza emoten daben gune bat eukitzea, ez? Hori behin eta berriz jarri da mahai gainean, txostenetan jasotzen da, LKS-rekin indako proiektuan jasotzen da, parte hartze teknikariak berrezten daben txosten bat aurkeztu da plenorako eta nolabait lehenengo pauso bada, Osintxun planteatzen da bizi berritze horretan aurrera emoteko baldintzak erresten dituena. Egisa da, eta interesantea litzake, proiektu asko sendo bat landute eukitzia lokal horri konkretuari lotuta, aitzatu izan duen moduan batzordean bagabitz lanketa hori itzen, baina batzutan aukerak sortzen denean lanketa sendu egisa eukibarik aprobetxo beharra egoten da eta lokal horren estrategikotasuna hainbat aldiz jaso izan danean ikusten ginoan momentu ondan biratu beharra geunkala. Hala landu ginoan auzo batzarrarekin eta esan duten moduan Osintxun urrengo urtetan, espero dugu aurreko urtetan indako lanaren emaitza gehiago jasotzen jutia. Eta horretarako lehenengo pausua oin bideratzen da Txuringoren erosketarekin. Laugarren puntue, lankidetza hitzarmena Bergara, Elgoibar eta Solaruzeko udalek DBMen, Deba Barreneko Landa Garapen Elkartea eta DBGSaren artean.
dolmenen ibilbidea proiektuaren kudeaketa eta garapenerako. Lehen ere sinatuta izan da, eta orain proposatzen da hurrengo 4 urtetarako hitzarmen berri bat sinatzea. Udalaren konpromisoa izango litzeke bide bat eta garbitzeaz gain, urteko 11.000 euro aportatzea. Proposamena da hitzarmen hori onartzea eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Onartzearen aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. 5. Gipuzkoako Foru Aldundiko Jasangarritasun Departamentuaren eta Bergarako Udalaren arteko lankidetza hitzarmena itsasmendi lursatearen leheneratze ekologikoa egiteko. Hitzarmen horren arabera, Aldundiak hartuko luke bere gain hainbat lan ekia terreno horretan, sasien garbiketa selektiboa, landare espezien bidiatzaien kontrola, txaren aukeraketa, bertako espezien landaketa eta babesleak jartzea. Horretara bideratuko lituzke 33.000 euro bezbarne, gehi 6.500 obra zuzendaritza eta segurtasun osasun koordinazioarenak. Bergarako Udalak hartuko lukeen konpromisoa da gero mantenue etea eta lursai publikoiek natura konserbatzeko eta herritarrei zerbitzu ekosistematikoak emateko erabiltzea. Proposamena da hori, hitzarmena onartzea eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak? Aho batez? Ez dakit nola ematen da hitza, espadabilbe entzuten da, ez? Nahiko nuke hori, oin momentuan hartu duen erabakixan garrantzia azpimarratzia. Bergako udalian hainbat pauso indie, basuen berreskurapenean, bertako espezien landaketan, eta horbe kokatzen da, bide hortan behemondien beste pauso batzuk izan die baso lursaiak erostia, eta bagabiz, beste baso gintza eredu eraldatzaile baten, konpromisoak hartzen eta erakusteko asmotan. 2023ko udaberrian aurkeztu zen edo hasi zen parte hartze prozesua baso lurren kudeaketana, eta hori beste adibide bada, Bergarako Udalak daukan konpromisoekin eta gai honi mototzan garrantzia erakusten dau. Itsasmendikua 6 hektaria terdi die, proiektua izango da lursail hori bere oneratzia, kontxika saldu moduan, garbiketa lanak eta ingo die, eta gero bertako espeziak landauko die. Proiektua bera, 80.600 euroko proiektu bat da, eta udalak hartzen ditu konpromiso handixak ekonomikoak. Eta hasiko da lanian, Aldundixak hitzarmenan bere zatixa betetzen da benian. Hitzarmen honekin hori, aurretik hartutako bidea segida emotia nahi gontzan, gure ustez, importantia dalako udal jabetzako basuetan, espezie autoktonoak landatzia, eta hortan eredu izan nahi dugu. Eta interes ekonomikotatik aratau, itsasmendiko proiektu honetan, biodibertsidadian alde, daukagun konpromisuan, oinarri sendoak jartzeko proiektua izan leikela baloratzen dugu, eta gure estrategia hortan kokatzen dugula. Hori aipatzia nahi naban. Seigarrena, Labegaraietako instalazio fotovoltaikoaren titulartasun aldaketa egiteko energia Euskal Erakundearen eta Bergarako Udalaren arteko hitzarmenaren onarpena. 2005an hitzarmen bat sinatu zen eta horren arabera
instalatu zituen plaka fotovoltaikoak Labegaraietako kiroldegian, eta ustiatzeko eskubidea zeukan 20 urtez. Epe hori amaitu baino lehen, bi aldek adostu dute zesio hori bukatutzat ematea, doako zesioen golioke ebek udalari plaka fotovoltaiko hoiena, eta uste hori da importanteena. Orduan, proposamena da hitzarmen hori, hitzarmenaren bukaera onartzea, dokumentu hau sinatuta, eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Eta besterik gabe. Onartzaren aldeko botoak? Baho batez, onartuta gehatzen da. Suradesa, bitarteko propio izendatzeko proposamena. Proposamen zehatza da, Suradesa, Bergarako udalaren bitarteko propio personifikatu izendatzea, sektore publikoko kontratuak arautzen dituen 9/2017 legearen 32. artikuluak ezarritako baldintzak betez. Izendapen akordioarekin bat egiten duten Suradesako gainontzeko udal bazkideekin batera. Bigarren puntue, udalak egiten dituen enkarguen araubidea erakundearen xedea osatzen duten jardueretara mugatzea. Hirugarrena, onartzea izendapen hau eta gainerako udal bazkideena Suradesako estatutoetan jasotzea eta erabakia Suradesari jakinaraztea. Onartzaren aldeko botok? Baho batez, onartuta gehatzen da. Gaizarrendaz kanpo, bidali zitzaizuen, osteunen edo ostilan ez dugu goratzen segun, proposamen bat. Eta da, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin etxeko laguntza zerbitzuaren finantziaziorako sinatuta dagoen hitzarmenaren luzapena. Ia aldundiak hartu do erabakie, hitzarmen hori luzatzeko, eta orduan proposamena da baita udalak ontzat ematea luzapen hori hemen bialdiotako testuan jasotzen dien klausulekin. Gai hau pleno honetan aztertzarekin aldeko botoak, pleno honetan aztertzaren aldeko botoak, hori esan da, hitzarmena onartu, dokumentua onartu eta alkateri ahalmena ematea proposamen hori onartzaren aldeko botoak, baho batez baita onartuta gehatzen da. Eta azkena eskara eta bai. Bueno, 2022ko otsaileko plenuan salatzen ginuan zerbitzu honen finantziazioak izandako aldaketak. Eta horregaitzik finantziazio hau birplanteu biharra zegoela adierazi ginuan. Etxeko laguntza zerbitzu eskaintzea udalaren eskumenekua izanik, ezinbestekoa da zerbitzu hau eman alizateko Euskal Administrazio Publikoen arteko finantziazioa berregokitzea. Eta hori hala izan bitxartean, gaur onartu dugun akordio hau planteatzen da Gipuzkoako Foru Aldunditik. Baina benetan akordioa bada, akordio bat izateko bi aldiak ados etorri behar dira. Eta gu argi eta garbi ez gara akordionen alde. Ez dabe aukerarik eman, iradokizunak, aportazioak, desadostasunak eztabaidatzeko. Eta zergaitzik orduan onartu dugun, ez dagolako beste aukerarik. Eta zergaitzik ez garen ados, hein handi batean, 2022ko plenu horretan salatu ginoan moduan, zerbitzu honen aportazioetan eman dien aldaketegatik. Kontuan izan behar dugu, zerbitzu honen helburuetako badala, beraien etxean bizitzeko zailtasunak dituzten herritarrei, etxe bizitzan duin bizitzeko baldintzak izaten laguntzia. Hau da, egoitzetara joateko denboria atzeratzia edo ekiditia. Erronka potolua bezain garrantzitsua dela iruditzen jau. Horregaitzik esaten dugu, zerbitzuaren jasangarritxasuna bermatu biharra daukala Gipuzkoako Foru Aldundixak. Eta hori da ez dana gertatzen.
Zerbitzu honen finantziazioa udalarena, Gipuzkoako Foru Aldundiarena eta herritarren artean eitzen da. Bakoitzak proportzio ezberdinetan eta urtez urte aldatzen dana. Halabe urte guztietan tendentzia argi bat ikusten da. Urtez urte udalak egiten daben aportazioa goraka joan da. Eta azken 10 urtietan 22tik 56 izatera pasau da. Hau da, aportazioa 134 igo da. Bixen bitxartian, aldundiaren aportazioa 153 jaitsi da 2009 urtetik. Hau da, 167tik 124 pasadan urtean. Eta herritxarren aportazioa, gora berak izan ditu, batzutan igo eta batzutan jaitsi. Naiz eta 2009 txikona 114tik 120 igo dan, eta 2020an 126 izatera iritsi zalarik. Datu hauek argi uzten dabe zerbitzuaren aportazioetan tendentzia aldatzen ez baldin bada, zerbitzu hau eskaintzeko udalak egin beharreko esfortzua gero eta handiagoa izango dala horrek dakarren ondorio guztiekin. Eta horregaitzik, gai hau mahai gainean jarriko dugu eta ahalegin guztiak egingo ditugu zerbitzuaren jasangarritasuna bermatzeko. Esan bezala azkeneko puntu eskara eta galderak. Abukatutat emongo urteko azkenengo ohiko plenua.